Pepi Beresategi Etxeberria. Urtarrila, 23.995. Fabrika jontzean bila, eta gero eman intzuten kartzela, hemen Ondarretan, eta Ondarretatik eman zuten Hernania. Eta jontzean Baskari jakin azaro azazpilan, eta zentzioen etxea bialdu zituela eta etxea bialdu zituela, eta ez, hoietzala egia, baietz, handikan espazioan aldeiten, ostikoka bialduko zituela behai. Eta orduan, alde ninbier. Zeitati zazpia hor izkutatu zen. Zategan zeian permitutu mentzioen Baskarik eta danak hartzea eta danak. Eta gero zazpilan juntzeanean, ja izkutatu bazan. Ez, jakin inbiertzola behin gizona nuntzen, eta zino zeban de aquí apartados y les vamos a mandar. Bueno, nama, bezala kotezion da, nahi. Gero, Hernania eman zuten, eta han, ja, ez dakio zerre. Amak esatezun, hemen Lizarturruk etxetan bizizala bat, eta noma imani jazillon, eta Jose Basurto, eta harrek parte eman da bintzate amateko hiltzea. UGT-ko eskerreko izan biertzon. Orduan zeon, anai bat osa frailia, eta nazkagarri jatdana bezala. Eta harren ere ama izan hemen zillon, nunca vais a saber dónde está mi hermano enterrado. Etzon esan, nunca vamos a saber. Nunca vais a saber dónde está mi hermano enterrado. Aita kendu ziguanean, amonen gana jo ginen bizitzea. Eta, bueno, antio ondo antzean bazarria. Eta, orduna, han ibiligia beti. Ama, lanien garbitasunak eteiten etxietan. Oso gaizki. Oso gaizki. Zaten egitea zen ikusire oso gutxite gendun, Amonan kopatu haukin beti. Eta geho, aitan amak, izan emetzion ere amak, ¿qué hago yo con estos dos niños pequeños? Meterlos en la misericordia.